Irudikatu dezakezu zure bizitza musikari gabe? Eta gazteena? Eta aurrena? Musika gure bizitzaren parte da. Eta bere onura guztiak eskuratzeko, bereziki diseinatutako estrategia didaktiko egokiak erabiltzea komeni da. Konpetentzien garapenerako funtsezkoa den musika lantzeko ikasmateriala sortu dugu. Lehen hezkuntzako 4., 5. eta 6. mailetarako. Musikak bere biziko garrantzia du haurraren garapen integralean. Sentimenduei, komunikazioari, interpretazioari, sorkuntzari ateak zabaltzen dizkio. Emozioak bideratzen laguntzen die, sentiberatasuna garatzen, autoestimua eta autoezagutza indartzen. Gainera, musika interpretatzeak bakarka zein taldean komunikazioa, empatia, lankidetza eta lotura afektiboak sustatzen ditu. Eki musikako ikasmaterialak 2 euskarri nagusi ditu. Irakaslearen gida didaktikoa batetik, sekuentzia didaktiko bakoitza aurrera eramateko azalpen eta beharrezko euskarriekin, eta ikaslearen lan kuadernoa bestetik. Euskal kultura, euskal musikak leku nabarmena dute unitateetan. Erreferentez blaituta dago. Ikasleak artista eta ikerlari izango dira. Musika sortzaileak, musika entzuleak, musika jotzaileak, abeslari eta dantzariak. Hau da, musikaz gozatuz beharrezko gaitasunak garatuko dituzte.